ze saltza montatzen den esaten dizutenean, beira, jo, eske zu kriston suertea daukazu, urrearen gainean bizitzea, lo egiten duzu urrearen gainean, eta guk urre hori aterako dugu, eta urre meategi horren inguruan mugituko da hemengo ekonomia guztia. Eta hemengo familia guztietan egongo da norbait, bizi dena zuzenean edo zeharka urrearen ustiapenetik. Horrek sortzen du sekulako astindua edozen eskualdetan. Eta hori egia nozitzen justu Tairon eskualdeko eskualde hortan.